Gonbidatu behar, badakaula. Horri buruz, eta beste gauza batzuetaz hitz egiteko. Ai, hor da ba. Kamara, torri. Bos minutu izango dira. Kontu guzti hauetaz hitz egiteko zein hobeto, hemen gure Kike Agorarri Español! Bueno, eharra izan duzu baina ez mani gonbidatu eharra, hoi ez. Gonbidatu eharra iz. Da, zemo zabiz, Kike? Ondo. Eleante, guain arte oso ondo. Zeritzen butaka eta sofa eta... Ondo. Hola, pai. Txea, mateko mokoa? Bueno, bai, hola, jarriko jo firman bat, hola. Vale. Kike, guain zeak erraek iztegian sartu ditun 8.000 hitz guzti hauentzako, gure hizkuntzak euskerak balditu baliokideak. Baliokideak, bai. Bestela itezuna da, hartu eta egokitu. Hoi da. Kanalillo, esateateako. Kanalillo, erretena, ez? Erretena? Erretena. Erretena. Bi, bueno, mutilen artean normalian bat izatean, esken artean bi erreten. Da kagaprisas? Kagaprisas, hola, bat. Ipurterre, igual izan liteke, bestia igual... Bizkormari, esan hori gehi, bizkormari. Nik kagapresas bat izan hori gehi, sosatu hai. Sosatu hai. Olako hitza bada, esate bateko, txupi, karo, baina ondo, bien, txupi. Hor txupi, bera, txupikin dago, oinatin izan behar, baina oinatin oso ondo esan behar dian, jota ondo, jota ona, jota erra. Txupi, jota. Eta 1.000 eurista? 1.000 eurista. Bueno, alare, oso guztaba, baina ez gara, otaz haituko. Kike? A ber, jakia, ze pasakoa, gaueko 10 tarditan, ETV baten, ze pasakoa? Ba, pasakoa programa, nik ustete polit bat. Atzera bueltan, Atzera bueltan, hoxe. Atzera ere bueltan, tribuaren berbak etorriko da, eta marterdiak kaldera. Hortxe begarren denboraldiari, emango jo hasiera. Gaur goizean presentatu zu, ezta? Bai, gaur goizean izagara, aurkezten, eta hortxe, egun hauetan ere, egokitzen esan, gure hizkuntzak hainbesterako emango zunik, ez? Hainbeste programa haiteko... Jende asko komentatzen dori, baina... Ontaz hitzen izan dugu beste batzutan hasieran. Kike Amonarriz, euskera inguru... Baina gero, ein kontu, denok itzaite du. Leku guztietan hitzaitea, eta gauza guztietan hitzaitea. Orduan, hizkuntza beti hor dago. Orduan, asuntoa da, gaiak pila bat daudela. Hizkuntza ardatz hartuta, egin dezakezu geografikoki, historia, aktibidadia, galderak egin, ez? Orduan, azkenian da, pixan nola behiratzen. Pues humoreari buruz, bale, baita dugu. Eta zuen gara jotza dugu, egiten dugu, ez da hit, pilaga. Bigarren denboraldia. Bai. Eta berritasunik jo, baldakazue. Bueno, gaiak izango dira berriak, eta gero, iaz edo jorratu ez genituen gai batzuk, saiatuko gara gehiago jorratzen. Bat historia esate baterako. Eta bigarren atala izango da, mundu gerrak eta euskera. Zer nolako eragina izan zuten, eta gainera, horre besteak beste, mundu gerret inguruan itzengo du, baina itzengo du ere, gaur egun, gatazkatan korresponsal bezala idian euskaldunekin. Eta hori jakin dugu esate baterako, beste herrialdeen aldian, korresponsal euskaldun asko dagoela, kalidade honekuak, eta haidianak lanian BBC, New York Times, zer horteko etoki daude, Sirian, daude Egipton, daude gatazkatan. Bai. Eta promoa oso kuriosua. Bueno, promoa dala behar izaten. Promoa da, Xabi Zapirainen idea bat. Irudidazkao, bira. Ikus dezan. Bai. Eta oso ondo pasaren duen grabatzen. Gerora, komentatu diate, Kike, baina inork ez duzu behiratzen. Eta nola indezue? Ez dakit, nik egin nu, eta inork ez zian behiratzen, edo, kasuren bat pentsatzen. Bai, Barcelonan izan bali, Ramblasetan inork, edo kaniketan ateatare inork zi behiratzen. Baina hau da, ordizien egin da, periogun batean gainera, eta Gasteizen, bi lekutan hartu den dut. Bueno, basi ginen, ordiziko kalen hausian, esan ziaten, ti atzea! Zu, atzeak ahun. Eta, pues atzeak, eta bat bazeon handik lankide bat, Javi, 5 metrota, jendea apartatzen. Kasuren baten bat ala ere tartekatu itzan, eta, pues harrapatu nun, etzan zauriturik egon, baina,
Bueno, baina etzan errexea izango, ez atxakan normale zinibilikoa. Entrenaten behar. Atzak egitezuna, bai, kalian zaude, eta esatezu, bueno, atzian, inor harrapatuko alde, koska egongo alda, eta, bueno, bat bazi joan aurretik, eta ni... Entrenadore izan altzen nun. Guk gautxi izan behar gendu, guk gure espitza zerbitzua lanian jarri dugu eta beira. Zure ire entrenatzailearekin hitz egitea lortu diago. Araze kontatu digun. Txaka, arratsalde guztiori, mira, una bala, mira. Ikusi nola gorritzen dudan atxeaka. Bakikea monarrik entrenatzen ibili nahi, eta ni baino iaia hobeto egiten du. Epe, kontu, Estepan Aldami erori da, venga, txabalo, aurrera. Bueno, Kike monarrik gozaba daba, oso disiplinatua, eta, bueno, oso ondo pasadu entrenatzen bera. Musu handi da. Hola. Bueno, Kike, bakizu dugu oso jokuzaldia gehala. Baita nire. Eta jolas txiki Baina, bat. beldurra ematek zuekin jo... Gukun izan dugan miluzea. Holkik ordainata. Bega, gure konkurso, gure lehiak eta partikularra. Guko euskerazko hitz eta esamolde batzuk esango izkizuegu, eta gaztelerazko hitz zehatza esan beharko dugu. Zein dan, guk euskeraz eta erderaz nola izango litzake hori? Egokina edo zehatzena esan. Alik eta zehatzen. Konforme? Zehatu erdek. 2 minutu azkak. 2 minutu, askoako ematen. Guk euskeraz, ik erderaz. Bueno. Errexea guan. Venga, hasi gara! Venga, probe. Kronometro, termometro esaten ni Juan. Kronometro martxan. Denbora! A ver, Ike, nola da hau erderaz? Azpi gatea eta belarretan, ni joa. ¿A dónde vas? Manzanas traigo. Azpikatea nola esango nuke erderaz. Azpikatea. Azpikatea. Beira pinde hau, Azpikatea. Azpikatea. Sácala... Saca los bajos. Saca los bajos. Hacer la cama, esango ke. ¿Hacer la cama? Hacer la cama. Al ganao, bai, azpikatea. Bai, Hacer la cama. Beira, etxugea, ala, ba. Kike, bigarna. Txirrikitxarraka. Txirrikitxarraka ingo jau. ¿Cómo lo hacemos? Esto lo hacemos txirrikitxarraka. Oye, olertzea, esto lo hacemos txirrikitxarraka. Edo Andaluzia baliz, txirrikitxarraka. Vamos a hacerlo txirrikitxarraka. Urrengua, hitz bat, kirikinauzi. Kirikinauzi. Mande? Mande ez. Kirikinausia. Kirikinausia. Kirikinausia, bakitza. Kirikinausia da trekoa, kirikinausi. Oia, un erizo roto. Kirikinau. Ona, Kike, ona. Karo irikita. Erizo baino gaztainana kanpokoa. Bai. Orozko nospatzeie, ni honako, kirikinazio eguna. Egitan, junai, tribuaren berbagitxeko. Txerria gantxillotik bezala txitxili jarriko. Erderaz. Te va a poner más tieso que... Te voy a cortar los cojones. Te voy a dar una manda de... Bai, pixatola, Bestia. Oso resa. ¿Qué cojones hacemos discutiendo si nos podemos dar de hostia? Txarrantxa erderaz? Txarrantxa da alambre de espino. Ondo. Oso ondo. Kitzikatu. 2 minutu pasa etxok, baina segi. Kitzikatu da... Me pone, si te va a poner y nos ponemos. Me pone Rufo. Kitzikatu. Eta azkena, ya denboraz kanpoa. Venga. Atariko bati baino lotxaga begu haiz. Erderaz nola da? Hoy, tú eres más sinvergüenza que Alcain. Hoxe me ha comentatu diablo. Tapilatzeko, hor konpon Mariantón. Hor konpon Mariantón. Pues arréglate como puedas, ¿eh? Solo José. Anda y que te jodan. Que te jodan. Nada, que nahitzak. Oida, konpon Mariantón. Allá cuidaos. Allá cuidaos. Ambiguo, allá cuidaos. Kike, ondo. Igande hontan, 10 terditan. ETV baten. Etxe hontan. Kike Amonarrizta bere tribua atxera bueltan. Sorte hon, Kike. Eskarrik asko. Segi hola. Eutxiko jai. Venga, Bueno.